Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. Eusko Jaurlaritzako sailburuak burubelarri diraute Gasteizko Legebiltzarreko kideei legegintzaldiko erronkak jakinaraztearen izpidean. Horretan aritu da gaur goizean Begoña Pedrosa hezkuntza sailburua. Hezkuntza sailburuak ere eman ditu Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailaren alorreko asmo eta erronken berri eta sailburuak adierazi duenez, arduraz eta leialtasunez beteko du lana eta azpimarratu du hezkuntza sistema osatzen duten eragile guztiei zerbitzu bat ematera datozela eta mezua bidali die gizarte eragile guztiei. Legealdi honetan beti saiatu garen bezalaxe, elkarrizketarako eta akordiorako borondatea erakutsiko dugula, hori azpimarratu nahiko nuke. Administrazio honek sindikatuekin elkarrizketan jarduteko eta negoziatzeko borondatea baitu. Mai sindikal guztiak indartu eta berriro aktibatzeko helburuarekin. 3 erronka ezarri ditu hezkuntza sailak, alde batetik unibertsitatez kanpoko irakaskuntzako hezkuntza maila guztietan hezkuntzaren hobekuntza Europan erreferente izateko, beste alde batetik iazko abenduan onartutako hezkuntza legearen erreglamentu bidezko garapena, eta azkenik pedagogia eta antolaketa eraldaketa gauzatzea. Aintzindari izan beharko gara, etorkizun hurbilean egon daitezke erronka hoiei heltzeko. Bidea egiten jarraitu behar dugu, hezkuntza eragileen parte hartzearekin, espazio kolaboratiboak bultzatuz. Deno baikara sistemaren parte eta erantzule. Helburu zehatzak ere aipatu ditu Pedrosak, hala nola kalitatezko eta erreferentziazko hezkuntza sistema propioa sustatzea edota eskola publikoren azpiegituretan inpaktuzko inbertsioa egitea. Klaustroak, eta hau da importanteena, nabarmen egonkortuko dira. Eta horrek zer esan nahi du? Hezkuntzaren kalidadea sano hobetzeko ahalbidetuko duela. Eta hori da azkenengoko helburua azken finean. Ikastetxe publikoen autonomian sakonduko dutela hitzeman du sailburuak eta eskola segregazioaren aurkako itun soziala aurreratu du. Eskola segregazioaren aurka edo aurre egiteko itun soziala garatzeko unea da. Erronka potoloa daukagu, baina nik esango nuke aukera historikoa daukagula gure aurrean. Eta ausardiaz heldu beharko diogu egiteko honi. Etorkizune gizarte ereduaz ari garelako. Hori oso presente izan behar dugu. Azkenik Begoña Pedrosak azpimarratu du 13. legegintzaldiko lehentasunik garrantzitsuenetariko bat sinergiak bilatzea izango dela hezkuntza sailarentzat. Eguerdi honetan berriz, Denis Itxaso etxebizitza eta hiriaginda sailburuaren txanda izan da. Itxasok, Euskal Autonomia Erkidegoko etxebizitza eskasiaren arazoa, udalekin akordioak lortuta konponbidea izan dezakela adierazi du. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak etxebizitza babestuaren eskaintza 140 handituko duela baieztatu du, ahalik eta 7.000 etxebizitzetara iritsi arte. Jon Urien Zarauzko alkateoia absolbitu zuen atzo fiskaltzak. Prebarikazio administratiboko 2 delituren akusazioak zituen bere gain Urienek. Zarautz Lur konpainia publikoaren kudeaketak izandako irregulartasunak argitara eraman dituen kasu baten barnean. Fiskaltzak Jon Urien Zarauzko alkateoia absolbitu du asteazken honetan prebarikazio administratiboko 2 delituren akusazioa erretiratu ostean. Zarautz Lur konpainia publikoaren kudeaketan izandako irregulartasunekin lotutako beste auzipetua sozietate horretako gerente ohia da, Kenari Orbe, eta gertakarien zati bat aitortu, alkate errugabetu eta 2 urteko kartzela zigorra eta 5 urte eta erdiko gaitasun gabetza ezarri diote. Diru publikoa bidegabe erabiltzaren eta prebarikazioaren delitu jarretu baten egile izateagatik. Auzipetuak gertatutakoa onartu ondoren fiskaltzak prozedura judizialan bidegabeko atzerapenen aringarriak aplikatzea eskatu du, baita eragindako kaltea partzialki konpontzea ere. Izan ere eragindako kalteengatik Zarauzko udalari konpentsatu beharko dizkion 55.000 euroetatik 30.000 ordaindu ditu. Ondoren auzitegiak bertan bera utzi du kartzela zigorra epeka ordaintzeko geratzen zaizkion 25.000 euroak ordaintzeko baldintzarekin eta hurrengo 3 urteetan berriro deliturik ez egiteko baldintzarekin. Ministerio Publikoak kendu egin du alkateoi zarauztarrari egindako akusazioa. Akusatutako elementuak ez direlako agertzen, beste auzipetuaren egintzak ezagutzen ez zituelako eta gertakarietan parte hartu zuela egiaztatu ez delako. Zarautz Lur enpresaren kudeaketaren irregulartasunak 2006 eta 2009 urten hartan gertatu ziren.
Irregulartasun horiek lokalaren alokairua bikoiztuta ordaintzarekin, dietak ordaintzarekin, langileen gastuekin, bulegoen mantentzelanekin eta faktura batzuekin, eta lanak zuzenean lehiaketa publikori gabe esleitzarekin lotuta egon ziren. Urienek berak alkate gisa jarri zuen salaketa 2011an fiskaltzaren aurrean Zarautzlurreko gerente ohiaren aurka, irregulartasunak egin zituelakoan. Hasiera batean epaiketa 3 egunetan egita aurre ikusita zegoen joan den astelehenetik asteazkenera bitartean, baina bi aldeak ados jarri zitezkenez auzitegiak bertan behera uztea erabaki zuen lehen egunean, asteazkenean berriro ekiteko. Bertan bi auzipetuek bakarrik deklaratu dute eta fiskaltzaren galderei bakarrik erantzun diete. Orduan Urienen aurkako akusazioak kentzeko eskatu da eta hasieran Zarauzlurreko gerente ohiarentzat eskatzen zuen 10 urte eta 4 hilabeteko kartzela zigorra murrizteko. Aldaketa horiekin ados daudela iritzita auzitegiak absolbitu egin du Zarauzko alkate ohia beste auzipetuari ezarritako zigorra jakinarazi ditu eta gaia epaiaren zain dagoela adierazi du. Ipar Euskal Herriari dagokionez, Mikel Karrera eta Saioa Sánchez euskal presoei DPS estatusa kentzeko eskaera zabaldu du Colet Capdeville Fronte Popular berriko kideak. Kategoria hau bereziki zaindutako espetxeratuei dagokiena da. Frantziako asanbladan dauden 3 euskal diputatuen izenean plazaratu du eskaera Capdevillek. Madame la Contrôleure, vraiment je vous félicite pour la qualité de votre travail. Et avez-vous remarqué quand même que depuis quelque temps, le recours à la garde à vue devient la règle par rapport à l'audition libre. Et je termine par un vif questionnement qui est lié à ma circonscription. Je suis élu au Pays Basque. J'associe Peyo Dufo et Iñaki Etxaniz qui sont mes collègues de ce territoire. Et je vous alerte sur la situation de 2 prisonniers basques, dont une femme, qui ont toujours le statut de DPS, c'est-à-dire détenu particulièrement surveillé, alors que ce statut est totalement incompréhensible au regard du processus de paix qui a été enclenché depuis de nombreuses années au Pays Basque, et je vous saisirai d'ailleurs officiellement. J'attends avec impatience, ou impatience, intérêt en tout cas, votre saisine sur vos prisonniers basques. Donostian, frankismoko biktima komentzeko dagoen eskultura berriz interpretatzeko eskatu du PPek. Altxamendu frankistako kideek eraildako 200 pertsonen izenak agertzeaz gain, milizia errepublikarrek estatu kolpearen osteko egunetan hildako 250 pertsonen izenak ere gogoan izatea nahi dute Donostiako popularrek. Frankismoaren biktimen omenezko eskultura bat berrinterpretatzeko eskatu dute Donostian. Igentea kalean dagoen dual monumentua da, 400 zulaketa ditu altxamendu frankistak hildako 400 pertsona gogoratzeko. Eta orain PPek milizia errepublikarrek estatu kolpe frankistaren ondorengo asteetan hildako 250 biktimen izenak gehitzea eskatu du. Donostiako giza eskubideen batzordea PPren proposamen hori eztabaidatzen ari da. Proposamen horrek Donostiako udal gobernuari eskatuko dio dual eskulturak 2014an erekitakoak ez dituela aintzat hartzen Donostiako gerra zibilaren biktima guztiak. Dual eskultura Amaia Mateosek eta Tomas Villanuevak egindako obra da, Juan Carlos Izagirre alkatetzan zegoenekoa. Udalindar politiko guztietako ordezkariek bertan zirela inauguratu zen, PP barne. Alderdi horrek orain baina obraren zentzuari buruz galdetu dio alkateari. Ea zergatik ez ziren sartu Donostian gerra zibilan hildako guztiak igentean kokatu zen dual monumentuan. Hori da Borja Korominas PPko bozeramaileak sinatutako interpelazioaren 7 galderetako bat. Memoria demokratikoari buruzko indarreko legea betetzeko beharrezkoak diren neurriak har daitezen eskatu dio Eneko Goia alkateari. Lege horrek ez omen baititu bereizten gerra zibileko 2 aldeetako biktimak. Bestela legea ez betetzeagatik monumentuak kentzeko eskatu dute popularrek. Horren aurrean Juan Carlos Izagirre Donostiako alkate ohiak orain Bilduk Donostian udalan duen bozeramaileak esan du PPren proposamena provokatzailea, errespetugabea eta onartezina dela. Araban, memoria demokratikoaren inguruko aferak aurrera pausoa eman du. Izan ere, atzo kendu zuten Gasteizen oraindik ikusgai zegoen azken armarri frankista. Olagibel kaleko justizia jauregi zarreko aurrealdean zegoen berau kokatuta, 1943 geroztik. Asteazken honetan kendu da Gasteizko kaleetan ikusgai zegoen azken armarri frankista.
Gasteizko memoria demokratikoarentzat eta diktadura frankistaren aurka askatasunaren eta demokraziaren alde borrokatu zuten 100 gasteiztarrentzat egun garrantzitsua dela adierazi du Marisol Garmendia Espainiako gobernuak Euskadin duen ordezkariak. 1953 urtetik zegoen armarri frankista Gasteizko Olagibel kaleko Justizia Jauregi zaharraren fatxadan, eta honen zaharberritzea aprobetxatuz kendu dute. Memoria historikoaren legeak frankismoarekin lotutako ikurrak kentzeko betebeharra ezartzen du hain zuzen. 2018 eta 2020 urteen artean, hainbat etxebizitza eraikinetan zeuden plaka frankistak kentzeko kanpaina egin zuen Gasteizko udalak, eta Olagibel kalean kendutako armarriarekin gutxi dira Gasteizen gelditzen diren ikur frankistak. Izan ere, Jose Lejarreta alkate frankistaren omenezko kale bat oraindik dagoela gogorarazi du Garmendiak, eta oihal batekin estalita dagoen katedral berriko ikur frankista ere. Iruñeko udalak etxegabei laguntzeko plana aurkeztu du aste honetan. Proiektu honen arabera, bikoiztu egingo du kolektibo hau hartatzeko bideratutako diru laguntza kopurua. Etxebizitzaz gain, formakuntza, jantoki sozialak edota zaintza ere jorratuko dituzte plan berri honetan. Iruñeko udalak ia bikoiztu egingo du etxerik gabeko pertsonak hartatzeko inbertitzen duen dirua. Etxegabei laguntzeko planaren barruan eginen du inbertsioa udalak. Etxebizitzaren auzia zarago, hainbat proiektu jaso dituzte formakuntzaren, jantoki sozialen, zaintzaren eta osasunaren eta enpleguaren esparruetan. Udalak nabarmen handituko du aterpetako eta ostatuetako gastua, alik eta pertsona gehien hartu alizateko. El año 2024 de 3,2 millones de euros frente a los 1,77 millones del pasado 2023, lo que va a suponer un incremento del 80% de la inversión destinada a las personas sin hogar. Esto ha permitido atender ya a más de 1.500 personas que han realizado hasta 6.000 pernoctaciones en los diferentes dispositivos municipales. Neguko hilabetei aurre hartzeaz ere mintzatu dira zinegotziak, hotz boladak ekiditeko. Iazko negua baino hobea izatea aurre ikusten dute, naiz eta iaz erabili zuten González Tablas eraikina ez den eskuragarri egonen aurten. Behin-behineko eraikina zela gaineratu dute, baliabide falta dela eta. Azkenik gizartekintzarloko zinegotziak emaniko datuen arabera, etxegabetzeen planaren barruan, 2024an udalak 1524 pertsona hartatu ditu momentu honetaraino. Etxe bat izeneko programan 60.000 euro inbertitu dituzte. 9 etxebizitza atonduko dituzte 25 eta 30 pertsona Nafarroako Hezkuntza Publikoko sindikatuek bilera eskatu diote Maria Txibite presidenteari benetako negoziazioa aurrera eramateko asmoz, erakunde guzti hauen esanetan. Horrez gain, irailaren 26an mobilizazioak izango direla jakinarazi dute eskualdetako hiriburuetan. Nafarroako Irakaskuntza Publikoko irailaren 26ko greba batzordeak bilera eskatu dio Txibite lehendakariari benetako negoziazioari bide emate aldera. Nafarroako Hezkuntza Publikoko sindikatu guztietako ordezkariek prentsaurrekoa eman dute Iruñan eta bertan jakinarazi dute datorren hilaren 26ko grebari begira sortutako greba batzordeak eskaera formala erregistratu duela Nafarroako gobernuko lehendakariarekin batzartzeko. Sektorean egin beharreko hobekuntzen inguruan benetako negoziazioa bultzatzeko helburuarekin. Gainera, sindikatuek aurreratu dutenez, irailaren 26ko goizean mobilizazioak izanen dira eskualde buruetan, eta arratsaldean manifestazio eginen dute Iruñean. Badaramatzagu hilabeteak, baina hilabeteak Nafarroako gobernuarekin negoziatu nahian. Eta parte hartu dugu, borondate honez, proposatu egin zaizkigun lantalde guztietan. Eta erantzuna izan da hutsaren hurrengoa. Erantzun eskasa horren ondorioz eta departamentuaren jarrera itxiaren ondorioz, etorri da mobilizazio. Iragan irailaren 6an erregistratu zuten sindikatuek greba deialdia. Ekainaren 27ko prentsaurrekoan lan uztearen data aurreratua zuten gainera. Baina ordutik Hezkuntza Departamentuko zein Nafarroako gobernuko inor ez da beraiekin kontaktuan jarri. Horregatik, atzo bertan ere erregistratu egin genuen eskaera bat Hezkuntza Departamentuan eskatzeko
greba komite eta mariachi biteren arteko bilera bat, benetazko negoziazio bati ekiteko. Bitartean, ikasturtea hasi zenetik, hainbat mobilizazio egiten ari gara, ikastetxe publiko guztietara joaten ari gara, asanbladak egiten ari gara, ehunka edo irakaslerekin elkartzen ari gara, eta beraien ahotik ere entzun zein diren beraien kezkak, eta esan behar dugu, aho batez babesten ari direla gure aldarrikapenak. Irailaren 26an Nafarroako hezkuntza publikoak egun bizi duen egoeragatik duten ezin egona jarri nahi dute agerian irakasleek. Lan usteaz landara, goizean mobilizazioa izanen dira Altsasun, Elizondon, Lizarran, Iruñan, Tafaian eta Tuteran. Eta arratsaldean manifestazio bakarra egin dute Iruñan, 6etan Gurutze plazatik abiatuta. Nafarroako gizarte osoari manifestazioan parte hartzeko deia egin diote. Euskalgintzaren Kontseiluak euskararen aurka eginiko azken epaia salatzeko deialdia plazaratu du. Donostiako udaltzainek B2 hizkuntza profila izateko behar falta gaitzesteko asmoz, elkarretaratzea antolatu dute arratsaldeko 7etan Alderdi Ederren. Nazioartean, koordinatutako eraso berri bat jasan dute Libanon. Atzo jazo zen gertaera eta oraingo honetan, 100 walkie-talkiek egin zuten aldi berean eztanda. Azken datuen arabera, 20 hildako eta 450 zauritu sortu ditu ekintza honek. Badirudi, Israelek aurrera eramandako erasoa izan dela hau ere, gobernu sionistak oraindik ere konfirmatu ez duen arren. هيدا الجهاز هو كان مفصول عن البطارية انفجرت كانت حده. Badirudi aste hau hainbat euskal musikatalderi agur esateko momentua izaten ari dela. Oraingo honetan, Gatibu talde bizkaitarraren txanda da. Atzo jakinarazi zuten 25 urteko ibilbideari amaiera emateko intentzioa. Azken kontzertua Beken izango da 2025ko abenduaren 13an. Ondino ez da amaitu. Beste behin, zuen argizen Gatibu izango gara. Elkartuko gara azken aldiz, eta kolorez jantziko dugu gure gaga. Argiz etorriko da taula ganera, eta bizotzaren taupadak eunera joango dire. Zoro moduen jarriko gara, azke maitxeko dugu, azke bizi. Bizkaiarena beteko dugu, eta betiko moduen amaitxuko dugu, zuei lorak eskaintzen. Baina zuek segi dantzan, bizotza zuten deko zuen bitxartien, barrez oro hartien, eta batez be, bizi, topera bizi. Joan etorri bet da gure bizitze eta une honek. Baina bizotzak ez dugu zurrek esaten. Martxa, arileko eskatzen. Txoko txiki bat izen zara Gatibu. Ezin izango zaitugu inoz astu. Baina, heldu da ordue. Agur esan barik, bagoiez.
Fraktore musika taldearen azken diska aurkeztuko digu gaur Koldo Otamendik. Aurrera, Koldo. Irailarekin batera, bueltan da musika zuzenean telebista saioa. Dagoeneko 8. denboraldia abiatuko dugu, hemen 11 telebistan. Eta beti bezala ostegunetan ikusi ahalko duzue gure saioa, gabeko 10 aurrera. 11 telebistako pantailetan, bai eta sare sozialen bidez. Denboraldia indartsu hasiko dugu. Lehen taldea Frakture izango da, Bilbo ingurutik datorren Traskore taldea. 2019an eman zituzten lehen pausoak, aurretik beste hainbat musika egitasmotan ibiliak. Izan ere, taldearen abiadura azkarra izan da. Aurretik egindako bideak talde berria osatzean asko lagundu baitzuen. Musikalki taldekideak ohituta zauden olako giroetara. Euskal Herrian Anestesia edo Esea bezalako taldeak aipatzen dituzte, kanpora batez ere Sepultura. Traskore giroak aipatu ditugu, baina izan ere talde honen bizitzan garrantzi handia dute hardcoreak, punkak edo metalak. 2020 urtean grabatzen dute lehen maketa, eta lehen maketarekin batera zuzenekoak eskaintzen hasten dira. Pandemiak bertan bera utzi zuen kontzertu bira, eta gerora berriz ere entsegulokarela sartu zen taldea, kantu berriak konposatzera. Eta abeslari aldaketarekin ere kantuek beste norabide bat hartzen dute. Batez ere ahotsetan, askoz ere oldarkorragoa, askoz ere zuzenagoa. 2024 honetan grabatzen duten lehen diskoa. Gitarrak eta basuak taldearen entsegu lokalean grabatzen dira. Bateriak eta ahotsak berriz, Usurbil herriko Aritz Arregi estudiotan, Aritz Arregi soinu teknikariarekin. Diskoaren nahasketa eta masterizazioa berriz, Ultramarinos estudiotan egiten da, Victor Garziaren eskutik. Lehen disko honetan 11 kantu bildu ditu taldeak, horietako 5 dagoeneko ja lehen demoan agertzen zirenak. Kantu berrietan nabari da norabide berri bat, taldea hazi egin da, eta zuzenekoek indarra eman diote egitasmoari. Izan ere, abeslari berriak ere norabide berriak ekarri ditu, eta taldea sendotu egin dela esan daiteke. Vinilo formatu ederrean argitaratu dute lana, eta sarean ere eskuratu daiteke hainbat banatzaileen eskutik. Diseinu ederrean jantzita dator, Cosmic Tentacles artistak egindako artelan izugarriaz. Barneko karpetan talderen argazki pilo bat eta kantuen letrak. Izan ere, kantuen letrak dira taldeari nortasun ematen dioten beste ezaugarri bat. Hitz zuzenak eta gordinak dira, errealitatearen parekoak. Alde batetik kantu politikoak aurkitu ditzazkegu, fasisten aurkako kantuak edo Inigo Kabakaz gogoan ekartzen duen kantu bat ere. Bestetik gai pertsonalagoak ere barrenatu dituzte, esaterako antsietatea ari diren kantuak. Taldearen musika bidean badira bi mugarri. Alde batetik pasaden urtean Resurrection Fest jaialdi ezagunean hartu zuten parte. Bestetik abuztu honetan Bilbo Rock aretoan eskaini zuten emanaldia, non aretoa guztiz bete zuten Bilboko erakustaldiaren barnean. Izan ere, diskoa disko zuzeneko taldea da Frakture. Hala diote behintzat taldekideek, bertan estandarazten direla kantuak. 2024 urte bukaera bero dator taldearentzako. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgilduko da banda, eta aurrera begira hainbat emanaldi hitzartua dituzte. Horien guztien berri izateko taldearen Instagram kanala bisitatu dezakezue. Esan bezala, gaur gauean, 10 aurrera, hemen 11 telebistan, Frakture taldearen musika. Gure aldetik besterik ez. Gogoan izan, 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte.